Zarauzko Kirol Elkarteko pilota eta eskubaloi atalek elkarlanean antolatu dituzte kirol eta aisialdi udaleku irekiak. Ondo pasa pilota eta eskubaloian jokatuz, lagunbarreak egin eta ekintza ezberdinetan gozatzeko aukera eskaintzen dute. Uztailaren 6tik 17 bitartean izango da eta 1986 eta 2000 urteen artean jaiotako neskamutilak joateko aukera izango dute. 10-12 aurrez osaturiko taldeak egingo dira, begirale bakoitzeko. Ariz batalde, udal kiroldegian egingo da ekimen nagusia eta ordutegia astelenetik ostiralera 10-etatik ordu batera izango da. Bertan parte hartu nahi duten neskamutilak 70 euro ordaindu beharko dituzte eta udalekuetako kamiseta bat ere jasoko dute parte hartzaile guziek. Izen emateak Kirol Elkarteko egoitzan egin ditzakezue. Gogoan izan, ordutegia astelenetik ostiralera 10-etatik ordubietara izaten dela goizean eta 5-etatik 7-etara arratzaldean eta ostiraletan berriz goizeko 8-etan hasi eta ordubiak eta erdi bitartean zabalik izaten dituzte ateak kale nagusian duten egoitzan. Beraz, pilota eta eskubaloian aritzeko gogoa baduzue, oraintxe duzue aukera paregabea.